Eguerdion lagunok, eta, bueno, Donostiarrai, Azpeitiarrai, eta gaur danborradan zaudeten guztiei. Eta Sebas guztiei, bai. Sebas guztiei. Karo, izenarekin dago. Sebasak die Sebastian. San Sebastian nondik etorriko ote da? Ez dute zautzen, pillo, Sebasik ez dute zautzen, ez daukat inor Sebas izeneko da, lagunik, hola. Gaur, etzan jaiok orduan? Ez dakit, gaur, pillo, Arkaitz izaren urtea di gaur, Sorionak Arkaitz, eta dakit, bere urtea diela, danborra egunean, bere egunean parranda botatzen gendun, latza. Gure enpresani, oihartzunen egoen, baina bere garaian Donostin egontzan, eta ohitura on hori, eraman zuen oihartzunea eta jai hartzen gendun, Donosti egunea. Bueno, kontuak utzi talde batera, astelena dugu, asteburu ondo? Ondo esan behar, bai, motza, beti bezala. Bueno, motza. Ostia, guarditik gaur arte, 3 egun. Lan hain politxa izan da, eta zu aldamenan izan da, pozik. Ze ondo. Bueno, orduan, oraindik gehiago gozatu alba da gaurko eguna, esan bezala gaur astelen gozoa ditu, eta nik ingo ditut horrelako txokolate cupcake. Madalenatxo antzekoa, baina, bueno, ezberdintasuna badauzkate, ikusiko ditu, hori da. Eta, bueno, bakizuet dena gozoaldetik doan ontan, gaur ere, Patrik, ez da gozoaz. Banik, egin itun, gaieta txuri urdinak, baina kolorantetan da hori bilin astrastatzen da, azkenean ingo ditut, txuri beltzak. Egia da, zaila da, urdina oso krema txuria behar da, eta gaina gero labean kolore hartzen du, eta, bueno, kontua gozoaldetik jungo garela gaur, eta horrela doa lehen errezeta. Gurina eta azukrea baini esentziarekin nasi eta ondo arrotu. Arrautzak banaka gehitu, ondo nasi, eta jarraian, irina, kakao hautza eta bikarbonatua gehituko izkigu. Ondo nahasi, eta honi gehituko dio azkenean, ura eta esnea nahaztita. Gure madalena ontzitxoak bete, eta 20 minutuz, 170 gradutan labean erre. Gaineko betegarria egiteko, osai guztiak nahasi eta ondo arrotu. Mauka batean sartu, gero krispeta batzuk ingo ditu, lapiko batean olio pixkat eta harto alea jarrita, eta bukatzeko madalena gainean jarri gure ur eta txokolate krema, eta krispetekin apaindu. Eta gora lakuntza, han ere badiela, ahaztu inzaigu, gutenak ez dakizkigu, eta ziur beste non baiten badau, ahaztu bazaigu, bargatu, bezedez, Eta idatzi txorien abildua, eitb.eus. Hori da, hemen gaude gu zuei hartzu. Bueno, gurina, pomada eran, azukrea. Hau da, bigun. Bigun, bai. Vainilla esentzia, vainilla baldin baukazue, eta honi, alaskekin, elektrikoekin, egurra, gero, banaka, arrautzak, eta bai merdu dana, eta hau bitu, kosogile lagun batek esan zidan, oso garrantzitsua da, arrautzak temperatura, errezeta biteko, arrautzak temperatura lehenagotik, aterata, ez hotzak ez egoteko, orduan hemen lehengo ura berotzen jarriko du, honek irekin aldi bat eman behar du, eta gero, ingo duguna da, esnea bertara bota, eta gero jungo gara, behin arrautzak eta hartu dituenean, lehorrak eta likidoak hemen gehitzen. Orduan, bueno, eta orain di beste pausua doka baita, Ze, hau... Zaratain baino lehen? Baetzean garantzitsua, orduan, bueno, gero hemen jarriko, dana baetzeko nahi eta nahi ez. Eta... berorrena da hitzen nahi baduzu. Berorrena da hitza, zuk zarata itxausun bitartean, bueno, ez da inbeste zarata. Orduan, aprobetxaukot eta kontaukot zuet, cupcakea nundik datorren, eta berez izenak nahi dago esan katiluan egindako pastela. Berez, madalenak ez die berdinak. Ze madalenak izango ziren, hau. Eta holan, txapeltxua daukienak. Tontorra egin behar du. Tontorra. Eta hori ingelesez muffin izango zen, baina cupcakeak izango die gehiago lauak, eta gero hemen gainean jartzen jaki olako kremaren bat edo, normalean ingelesez frosting deitzen dela. Izango zen, nietzako da, lehengo, eta gero kurina erabiliko dugu, madalenetan oliba, ekilore oliba erabiltzen da, olio bat, kurina normalean ez, eta nietzaukat keita da, pastel txikitxo bat. Tarta miniaturan. Hori da, apaindu iten duzu, eta gaineko hori, eta horretik lauak eratu behar dira. Eta horretako garrantzitsua da, guk bikarbonatoa erabiliko du eta ez altzagarria, pixkat altzatuko du baina gutxi, lauak behar ditu, gero gainean ingo diogu menditxorako. Eta horretako, 170 gradu tartean, hor egitea garrantzitsua da. Oso garrantzitsua. Eta berez, jendeak pentsatzen dago, horrek cupcakeak eta diela oso modernua, da holan, gaur egungo gauza bat, baina ez
Ze lehengo aipamena dauz, 1786 urteko liburu baten, Amelia Simsek idatzi zauela, American Cookery liburuan. Eta ordutik gehiago edatu da. Izenan jatorrixa, ez dakixen nondik datorren, batek esaten dau, teoria batek esaten dau, dala, katilu baten enjako pastela. Izan daik, badukala zentzua. Bai. Eta bestia da, neurrixak eta atzen zabiela katilutan. Baita, badaukala zentzua. Bueno, hortik dator cupcake eta gaur txorienen txokolatezkoak egingo ditugu. Edo nola bai, bigarren mundu gerran hasi ziren olan ospetsu bilatzen, baina benetan internazionalki oso ospetsuak indienean izan da Sexo en Nueva York, Sex and the City, telesaiarekin. Bai, horre agertzen ziren asko? Ze protagonistak eta joaten ziren pastelerixetara eta horrek antzera da... Behitu, sekule ez dut ekusi. Ez? Behitu, nire tia guzau jat. Ez que nire, uste telesail bakarra jarraitu dudala. Eta esan oso ezaguna, dragoi bola deitzen zen. Baina hori da bakarra, benetan, gauza bakarra egoten itzela, itxoiten, bota arte, bai bestela. Pentsatzen hamen esan bizioa goenkale o lako zera, dragoi bola, Ni golan, ez diate, gure garaian zegoen Falcon Crest, V bitu ikustenean, gustatzen zitzaian horra ratoia noa jate zituzten amenoan sartzen da hori, eta hori, batzeukan bere hori, ez? Baina, eta ikasi nuen V-ko espaziontziak egiten papelarekin hori ikasi nuen, da, baina bestu ez. Betxu, nik gomendaukotzuk ero, primeran enen badau, olako, serie politxak eta badauz. Bai, dragoi bolak. Dragoi bola tartean, bai. Eta, cupcakeak naiz eta estatu batuetan auki, daukien ospia, hementxe Euskal Herrixan ebe bai, baditxugu, gozotegi batzuk, cupcakeak eitzen dituztenak. Adibidez, Bilbon badau, El Tilo de Mami Lu, eta El Tilo de Mami Lu. Berez lehen, San Kafetegi bat, El Tilo, bizitza osoan El Tilo izan dana, eta gero Mami Luk zabaldu zauen bertan, arenal, Arriaga plazako kafetegi txikitxo bat, eta bertan egin berri, atalatzen dabe, eta 5 minututara ja, ez di cupcakeak edatzen. Gazteizen bebai badau bat, Velvet Bakery, bertan dauzkia 11 zapore desberdin, eta zigorrek lan esan daben bezala, azkenean die tartak miniaturan. Beraz daukie, carrot cake, carret, velvet, eta daukie honek, tarta famatuenak, baina bertsio txikian. Eta gero, badauz Donosti bebai Sweet Roma, eta pila badauz. Poli-polila apainduta, eta hori bai, garrantzitsua oso ikusgarrian dira, normalen kolorea, hemen koloratzaileak eta erabiltzen dira, eta hemen normalean gainean jartzen diguna bai izaten da txuri aldera, eta horrekin hor urdina, gorria, horrekoekin jolastu alda. Baina gaurkoa marroia geratuko zaigu, azkenean ur krema eta kakao hotza besterik ez dugu. Kakao hotza hemen ere, ze txokolatezkoa dira. Orduan, hemen baetuko ditugu kakao hotza, gero irina eta bikarbonatua. Esan da. Eta hauek, jungo gara, oin arrautzak ikusi zu hemen gurina eta azukrea ja ondo batu zaizkigunean, arrautzak banaka jungara botatzen, hartzen zuen enean bestea urrengo botatzen genion, eta oin izango da, hau, baetutakoa eta esnea, tarteka bat bestea, eta adaskakin, hau ez da goiti bera eta horrela lasai. Holakorik eskari hili behar. Adaskakin, nastuz, joango, lehengo hau, baetu? Osondo. Zia, pizkat txikia hartu dala, baina, bueno. Atakotzu bat handi xaua? Herri egin da dago, zaien egin da dago. Gaina, nahi eta beti 5 gramo gehiago jartzen dira. Zer badakit zerbait beti geratuko gara, iskinetan, orduan nik olakotan, atzo esaten, ez, lehenko hostialen esaten izun, itxurak eta olako, baina txikik eta jartzen ditu, orduan beti, gurina eta jartzen dudanean da beti, kontu, esne gaina, beti, ontzian, iskinetan itxazita esne gaina pila geratzen da. Orduan, 5 gramo gehiago, beti botatzi izkio. Gero ez dakit, hori errezeta hori idatzi duenak, kontutan izan duen hori ingo duzun ez. Orduan, baina, bueno, ondo atatzen dien normalean. 10 gramo gora bera ez dago, errezeta guztiz aldatuko. Askorik ez. Nik, Nueva Yorken izan nintzenean, probau nitxu, nonaik, cupcakeak, edan bitxia da, ze, bani bertara joan nintzen azkenengo aldiz izan zen, 2017an. Bai. Eta, hain zaukien, olako bendin makinak, eta bat zan oso famatu ez cupcakeak egiten zituen. Orduan, makinak berak itzen zituen madalenak, eta gero,
eta gero basagoen olako beso bat, itxen zauela, goiko... Zure aurrean, ikusitez da, Ba, izan, transparentia, guztiz transparentia esan, baina ataratzen zuen madalenia, eta gero hori jartzen zotzuen, eta gainera, kutsatxo baten ataratzen zotzuen, da zan oso ikusgarrixa eta originala, politxa, zaporez, etzan probau nahen goxuena, baina hori zaukan erakartzeko, azkenean, bendineko, ez dakit, gauza hori. Gaur egun badaude pizzak momentuan egin dizkizutenak holan, ez? Nik bat, behitu, arrasaten lehen zauen bat, sandwichak, mistuak. Nik pizzak ikusi ditut, arrasaten mistuak. Hori ospitalean ikusi dunek. Baina ez sandwichak honek hotzak, Ez, momentua berua atatzen zizu. Beruak. Eta Solomoan batero, ospitalean nik hori ezautu dut hemen. Ze txarra. Ja, baina zerbait berua eta... Hombre, goizeko ordu txikitan, ez dut ezango ez dela ondo sartzen, baina, ez dait. A ver, Patri, zen nahi dozu. Ez, baina nik bendinak nahi xaut, patata paketetxo bat, txokolatinak ja, eina datorrena, hotza, edariren bat, botila bat, hori. Baina holan, kosinautakuak, nik uste dut, proba ditxuna da behintzat, hobetzeko margina bauke. Bai, ez? Bai. Orduan norbaitek, nahi badu lan enpresa berri batero sortu, merkatua badaukatela, hor kontutan izan. Bidu, bakitzuk beti mutiak edanik ze esan dugun arrakasteko esango zauera, gure ustetan edo norbaiteko lan negozio berri bat nahi baldin badauta, ideia bila badabil, horako bendin bat, baina, fotokopixak eta, kopixak atarateko ez, baina USB-a sartu edo bideli e-mail bat, ez, imprimatzeko gauzak eta olakoak, ez, mundu osoak ontxe, imprimatzeko eta ez daukie. Kopiste isak eta bai, geroz eta gutxi hau. Eta ontxe, asko kataratze dutzu, horrek txutxe dendak, ez dakiz eta danetati daukienak, horrek kataratze dutzu. Eta orduan esaten dut, horrek bendin bat aukitzen bozolan gauzak imprimatzeko? Seguru. Eta jendea jungo zan, Guk beti pentsau izan dugu hori, beraz, emun pentsada bat, guk ez dauko ez dirua, ez denbora, baina ideiak asko, beraz, zuentzako bat. Olako inberso norbaite hori, bazkide... Ez, bazkide ez nik oparitu jendot, ideia jarri, hori ez, oparitu behar duzuna, ideia, baina, eta gero, bazkide batekin, ez da, zuk euneko 15 eramaten duzula. Patri, zerbait atara? Nik euneko 15 igual horrena eramango tetxera, Zena. Hau, betxo, atzo, etxean, esan nuen hau ingo nuela, eta lurrek lagundu zian egiten. Beitu. Erdia horrela zegoela jantzuen. Junitzen momentu baten, etxeko lanak egiten, eta junitzen momentu baten, eta etorri nintzenean dana muturra txokolatiekin eskua dana zikin da. Lur, eta hau da superrona, ja, inda da. Ez, madalenak egin behar dugu. Pentsatzen disimula bintzabela igual. Txakurra izan da, ez daukau txakurrik, baina. Ez dauka malizirik. Oraindik ez dauka malizirik. Izango du, badakit. Ze esaten duenik, etorkizunera bidaiatu dut, eta badaki nola bilakatzen diren gero, eta izango du, badizia, baina gaurkoz, oraindik, txintxua. Madalena, badaude batzuk koloretakoak, oso politxak, eta ez da izer da. Bueno, garrantzitsua da, erabiltzen duzuela, olako oinarri batean, sartu behar dela, bai, hori ikasten da. Hori, hanka barrura ino sartzen duzunean, ikasten duzu, horrelako oinarrietan, bestela, ze egiten da? Zabaldu, eta geratzen dira, olako, galleta zapal oso goxoak, bizkotxo zapalak. Pankakek. Garai batean madalenak saltzen ziren Frantzia, madalenak Frantziati datoz, eta ziren olako txirla itxura zaukaten, olan zabalak ziren. Gero, hasi ziren olakoak egiten, baina... Eixa da honek mingainak edo kontxa moduak. Horrelakoa, berez, madalenak jatorria, hori da, olakoa ziren. Beraz, ez goi esain txarta. Ez, hori bai, olakoak erabiltzen baituzu, karritu bat silikon askoa badespada. Hauek ez dute behar ezer, hauek ja gogorra dira, eta hauek ez dira zabatzen. Baina papela erabiltzen baduzuen, nahi eta nahi ez, horrelako oinarri baten, edalontzi baten, edo zerbaitetan sartu beharko dituzu. Osando. Gero, zigorrak erabiliko daue bai, goiko frostina edo goiko betegarri xaitzeko erabiliko dau ur pralinea. Eta pralinea prestatzeko, enik ez dakit potian erosi dozun, zuk etxian ingozun, erosi jozu. Normalian, etxian bebai enleike, lana dauka. Hau itxen da urrekin edo almendrakin, itxen dira txigortu, karamelizatu, gero dana hautxestatu, edo, dana birrindu, bertako gantza eta azukria atara arte. Eta batzutan itxen dira txokolatiakin bebai, horrei gero txokolatia nazi da. Benetan goxua da, eta norek asmatu zauen?
Pralin markesak, ez, bere sukaldariak. Zena, hasi zaben, urrako lan karamelizatuak, almendrak, bere kasuan, olako karamelu batekin, postre bat eitzeko, eta hola nasatu zen. Bai, hau, azkenean, olako honek fruitu lehor garrapinatu bat deitzen dira, ez hori inbar duzu, azkenean karamelatu inbar duzu, erabiltzen duzun frutua lehenko txigortu inbar duzu, gero karamelatu, eta gero behin karamelatu eta gogortu danean, robot batean sartu, eta hor pazientzia hundiarekin, hau da, taina eroiteko moduan sesamo hasiekin, birrintzen jun behar da, eta esan dago, olako krema, olako oreba lortzen da, eta, hori erabiltzen da, oso gintzen, klasiko handio, asko erabiltzen da, eta honek emango dio benetan zapore horrela bera bakarri jateko, ogitarteko batero igusteko, zoragarria dago, Orduan, hau alde batetik. Gero inozu azkenean moldea eta ez zikintzeko, olako mauka baten sartu. Bai, bestela inaldozue hemen oso ohikoa dela goiaraekin, ero izozkiak atatzeko goia, ni horrekin nahi moldatzen dut. Azkenean, nahi eta nahi ez, zikin ateatzen da. Hau, ahoa berdin da izatea rizo duna, ero zapala, berdin da, azkenean gero lisu geratzen da, baina bai, bi eren beteko ditugu, goraino ez da igoko, eta, esan dakoa, labea 170 gradutan daukat, goitik eta betik beroa, haize gabe, eta hor, 20 minutuan, egin dauzkazue. Oso ondo. Eta pralinia gero ja bukatzeko, azpimarratu behar dugu, denbora luzez irauten dauela, izorratu barik, azkenean azukrian kontzentrazioa hain da hundixa, horrek itzen dauela bakterio danak usatzia. Berez, pralinia eitzen bozue oran etxekoa, iraungotzu denboria. Hortan ezkezkatu, baina nik gomendioz... Ze adinetako umea dauzkasun. Horea, nik edo ze adinetako zaren zu, nik uste adinak hor ez dauela inporta. Zen ere txian asko etzain iraungo. Naiz eta iraungitze data luzia izan, naturalki holan ez da irauten. Bai. Lehena jaten dira, olako gauzak normalean, ez dira. Gure txan palmerak eta olakoak ere zeilune jaten ditu. Hau, hola, listo. Eta labera. Eta, esan dakoa, hemen, labeko erretilu bat, hauek, banan hemen, jarriko ditugu, eta labean, esan dakoa, 20 minutu, eta bien bitartean, nola esaten da gainekoa, frosting, inglesez frosting. Eta zen nahi duzen. Eskera, hitz bat, nik uste da euskaraz ez daukagula, da, gaineko betegarria, izango zen. Itzulita horrelako zerbait. Ba, itzulita horrelako zerbait. Krema horrek izen berezik, espezifiko badauka. Orduan, gaineko krema. Gaineko krema, hori, gukingo duena, eta hori, horretako oso komplikatu da. Egin behar dituguena da, osai guztiak hartu batu eta Tanasi? Tanasi. Bere sekretua izango da, trukoren bat edo kontako zu? Ez dauka, inungorik. Patri, horrelako erreza da. Hau da, baina gehiago ingo ditu. Etxean olako gaiurik askoak ez dute izaten, eta adaska batekin ningo dut. Orduan ikusteko. Zer erreza dan, Hemen baita, nahi eta nahi ez, eta ez dago behar urtuta, hemen batzutan erabiltzen du gurina, pomada eranero, aldea dago, ero urtuta, eta segun zertarako, bizkotxo bati urtua ero bota aldiogu. Baina kasu honetan ez, gorputz pixka behar du, eta hala ere, gero, sartuko dugu oskailua. Adozut txiste bat bota? Bota? Ez da julen laneria da, Osa, testura egon bida, Simpson telesaiko polizia bezala, ez? Bigun. Bigun deitzen da. Egia hori potoko hori, ez? Bai. Zuretzako uste dut, nahi gauzu erabili lagunekin edo. Erabili aldut. Egia da, nik uste gehienok ezagutzen dugula. Simpson telesaiak gehienak ezautzen. Marrazki bizi horiak direna, aita garagardoak eraten da honutzak jaten elikatzen da bakarrik. Eta hor dago polizio bat. Ostra, ona, Viteli, oso ona. Eskerrik asko. Gordetzen du niretzako. Cupcake. Cupcake eta bueltatuz. Da, segunda gaur, den txorieneko telesaia gurea, horan zabaldu dugu, eta gaur da San Sebastian eguna, ez? Gaur da Donostiarrako lan oso harro dauzen eguna. Egisa da danborra da ospatzen dela, militarrez joaten dira jantzitza, eta itxatzen Napoleonen militarrei olako
burla edo, batzuk jaten dien militarrez jantzit, eta beste batzuk, sukaldariz eta emakume urtekariz, ez? Orduan, politxa da ikusteko, esan didaten, ez? Parranda oso ona dago, kontatu didaten, ez? Niena sekula egoa. Ni baten bai. Igual gaur txorien ostian geratuko, naz, norbaitxek garagardo batera gonbidatzen badoztaz, enaz sekula izan, eta egisa da, beti ikustotela telebistatik, ez, danborra da holan zelan egoten dien holan gidatzen, da, eta gustaten jartz. Beti irratixan jarten dagoela oreja demango gen 20 de enero abestia, bai? Urtarriako gehi, bai, hori beti izaten da holan, da itxen da bien. Seguro? Zeose, bai. Esa izbertu. Eta gero beti... Pam, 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 pam. Nik, egizan, bitu, Donostikoa da famatuena, baina bota dudan parranda honena, Azpeitian izan zen. Bai. Ostegun baten, pitxopotean Durangon ginen, ostra, eta ez da izan, da alako batean, 11etan bati aututzen zaio esatea. Ostra, gaur, Azpeitian danborra da. Nik laguntza. Eta beste danak, karo, erantzuna ez izan, ez dauz bi. Eta basauzen bi. Eta, ez izan, itxan, txampon bagotako da. Juan karrataratzen bada, golfo badala, bagoaz. Ezpa ataratzen, eskoaz, eta Juan karrataratzen. Eta liatu ingin. Pesetan garaian zan orduan igual. Ez, Juan. Eurotan? Eurotan, Juan, hombre, mesedez, Patri, Juan karreko eurotan indi urte batzuk. Ez da. Bueno, erabakitzen dana bai gaurko egunean, izaten da, erabakitza badau, baina urrezko danborra. Eta urrezko danborrian, udaletxera hor bidaltzen die eskaera desberdinak. Bakitzu, 88 desberdin jaso dituztela aurten. Osa, 88 hautagai. Ze, herriko jendeak bidaltza ditu bere proposamenak. Jarraitu. Eta, proposamen desberdinak Bruce Springsteen, Johnny Depp, zine zuzendariak eta desberdinak, baina azkenean Moriartyarrak. Hori da, Sherlock Holmeseko gaiztua. Moriarty produkzio ekoiztetxekoak. Hau da, Aitor Arregi, Jon Garaño eta Jose Mari Goenaga. Bakizu, proposatu zutela txoriene baita, ez? Bai? Hombre, Euskal Gastronomia... Proposatu zuten zuk bidali zen un email bat. Eta, baina proposatu zuten, Alberto eta bio ginen, gaina, bi. E-mail bat, txorienenfansa@gmail.com da bai, ez nahi Zigor Iturrieta, baina Zigor Iturrieta proposatzen dut adutagai bezala. Horrela izan zen? Ez. Lantalde guztiatik, Patri, ni zuri ere sartu zitudan, eskerrik asko. Baina, behitu. Eta ez dut ulertze zeatik ez da nahi. Donostiko alkatiek nabarmendu dauenez, Moriartyarrek soberazko arrazoiak dituzte sari hau irabazteko. Eta pelikulen artean, Handia filma, Loreak filma, ontxe estrenatu berri da Marko filma, ontxe hilabete batzu, ontxenetako. Marko filma, Valenciaga telesaia bebai, da, La trinchera infinita, eta baukie, egisa da, Donostin jaiotakoak eta produktora, oinatiarra da, gero... Donostian sortua. Hori bai, Donostin sortua eta hori ez, nazioartera eramatia. Aha, oso ondo. Bueno, bai, Ze polita Marko Heidirekin jartaz. Ez da irakurri behar. Ez da seriotasunik, Hau da, honi bezala, filtroa jarri behar zaio. Honin txistea bezala, filtroa jarri behar zaio. Bueno, toppinga... Frosting zan, Frosting. Topping bebai deitulek. Frosting eginda. Eta esan dakoa, gero hemen, hau beltz-beltzak gatuko zaigu. Orduan, zerbait txuria, esan ez dakit jotzen duen honekin. Ez du jotzen, gehiagik. Krispetak emizu? Krispetak emarriut. Beitu, krispetak hartoa. Oliba fuertea, ekilore txorrota da bat. Legunean lagun batek guk, autokaranan beti eramaten ditu. Eta esan, eguraldi neguan da oso ona ez duela egiten. Autokaranan umekin egoteko, batez ere nireak lasaitzeko modu hon bada. Nireak, aspertuta daudenean, gozea dukate beti. Eta gozea. Nekatuta daude, da orduan, ematen diet zerbait jateko, eta listo. Orduan, gatz pixkat, eta hemen garrantzitsua. Tapa ez jarri inoiz. Ai, mesedez. Egongo zan, hori gaurko tanborra da, ondo egongo zan, baina, sukaldean gauzenez, tapa jarriko zau. Espada. Seguro? Niregatik bai. Parri. A ver.
danok esatugu bai. Horatzeko lan. Audiokoak berezik. Ez. Bueno, hemen ikuste duzu, honek ez dauka misterio handirik. Azten direnean lehenengo leherketak esan dezagun, jetxingo dugu berdira, eta hor, mugitzean osean behin komeni da, azpian bestela itxatziten dira, eta erraiten dira, eta usaina benetan desatsegina dira, hauek beltzak geratzen direnean, mikroin labean dituzuenak ulertu duko duzue, bakizu hori ere gertatzen dela. Baina nik, etxean nik azkenan lian olakoak eroste ditu beti, hasi da, bello. Orduan, hauekin da duenean, labekoari... Atzauko? Broma zan. Ez, erdi da duenean. 11 minutu falta zaizkio labekoai, honi ere, bueno, ez izan nik uste nuena baino gorpuz gehiago hartu, orduan, beri hortan utzi dut, uste nuen kurina biguna ongo zala, eta ez ere labekoa hain daukagunean, etorriko gara, hauei gainean lehenengo cupcakeai jarriko diogu, gure topina. Topina, eta gero hauek pak itxatzingo ditu, ze gaina honekin zeitun itxatziko dira. Orduan? Frostina zan, Frosten. Frozen. Gaineko krema. Hori da, nik ez da izatik, gaineko kakao eta ur krema, bilo. Gora, San Fermín! Gora, tamborra eta gora zue! Hala, ointxe gato! Epa! Eta hemen gero ja, bakoitzaren artea ero abilezia apaintzeko nahi zuen moduan, Batzuek kendu indiegu papela, beste batzuek utzitxu papelakin, eta krispetak, bueno, geratu diren apurrak, jendeak entzien hojan edo? Ez dakit. Ero ez usotxo horre ondi etxo horiak eta jaten ematen egon zei. Nien askonturatu, Nien hasi izan, Ja. Berrorrek ze jango, krispetakin o krispetak gabe? Hombre, krispetakin probiko da, Zuk holan diseinak baldin badozu? Gehiago bat, politxak geratzen dalako. Nahi esan hau, hartzen dozue, eta holan, pak, itxatzi iten die, txik. Jateko ikustot saia, Bai. Mokadu baten jateko krispeta, gaineko krema eta... Ez, hori ez. Eta hori pasteltxua? Nik uste zaila dela. Bitu, plater txiki bat atarako du, Patri. Etengo duna jarriko ditu. Ta mostu igual. Erditik? Honek ez, barruan ez dauka zer. Bitu, badukago gu eiteko, honek, zan da? Kulanta, gero eiteko, berriro kulanta eiteko, aspaldi, izan... Ikusten gabonetan, datorren gabonetan, txorin jarraitzen badago behintzat. Bai. Ingo turroiana bat, kulanta. Baita. Ikusten lehenko gunean, eta... Guk egiten genuen pralineana, justo gaur pralinea daukagula, eta horrena. Txokolatiana, klasikoa. Bat, eta bat. Hau zinera joateko. Moriartien pelikula ikusteko. Ez, bakarrik, ezin da beste jateko horiek ekarri, ez, krispeta dira. Hemen dauzkazue gure txokolate cupcakeak krispetekin. A ber, italdi. Horriko da. Jantziak kenduko diet. Kendu jesu, eta nik hau... Holan, a ber, nondik? Nik igual, holan jaten badot. Arratu, dana, Gainik bitu. Gozua. Gazi gozua da, egia esan hau da, bomba. Gauza dira bomba. Oso gozua. Baina bomba da. Benetan. Baina bomba da. Bueno, indauen salatagatik igual. Nidia kontxe ez dago salata ingo, baina goxo-goxua dugu bai, galleta txuri beltzak. Bain konturatu naz, zure postea bai txuri beltza dela. Bai, txuri marroia. Bai, gira. Bai ez? Hortik hartuko orduan Arixa, eta nik, bizkotxo batzuk ingo ditut, cupcakeak estatu batuarrak die edo, bertan asmatu izan die, eta gaieta mota du bai, da, gaieta baina bizkotxo lan antzerakoa zapala da, eta oso airetsua, beraz, bitxu, hola nahi got.
irina, bikarbonatua eta gatz apur bat nahazikot, beste gopor baten gurina azukriakin eta vainilla azukriakin nahazi, gero jogurta eta arrautza bota, eta berriz nahaziko. Osagai lehorrak eta eseak elkartu, eta labeko horretu baten, izoskiko jera batekin, ore bolatxoak jarri, eta 12 minutuan arreko itxu 180 gradura. Ateratzerakoan, oindik bero dauzela, buelta aldotzau eman, eta hotza dauzenean glaseatua jarriko zau gainetik, erdixa txurixa eta erdixa beltza. Bez, gurina, bigun. Bai. Zen zantxistea? Polizia Homer Simpsonenekoa. Hori. Simpson, darrak. Bai. Hori da. Azukra purtxo bat. Hau ere bigun, nola da, beste polizia, beste bat dago bai, ez? Bai. Eta betzaran ez bat. Espaldi ez dutela ikusten. Eta una hasi, ondik eskuakin engoze. Vale. Bai, ben, erabile alduzu kurinero, txerri gantza, eta eskuak ez erabile. Hori da. Honek emongotza zaporelek. Bueno, Patri, kontua da. A ber, txuri urdinak imarzen ituen nik hemen ikasi dut. Broma zan. Bai, baina Julenek hortik tirakain du, errezetan gidoia. Baketzu daitxun sostala? Ba, realan, bakizu ikasi mar izan dudala errealaren ere zerkia? Ez. Txuri urdi maitea. Ikasin josio. Ez. Ez, nidaki aldatu inbar izan zutela, ze hemen haupa mutilak ero esaten zen, eta hor aldatu inzuten. Neska mutilak. Ez da egin nola da, negi esan, baina ez haupa erreala ero esaten da. Bai, eta hor aldatu inzutela, eta hori beti hori ideia ona iruditu zen, hori aipatu behar nuen, egia da hemen, Miramonen grabatzen nagoenean aletik egoa naizela, baina bestela Bizkaian nagoenean kuadriakoakin eta realekoa naizela. Txaketerua. Ez, zirikatzaia, bakarrik. Bai, ni egia da, beraien artean jolasten dutenean, agian real salea naiz, zeni atezainan nintzen, txikia naiz, baina bai, atezainan eta antzaneiko hona nintzen. Baina, eta oso arkona da salea nintzen. Oso arkona da salea. Arkona da gure garaian zeuen atesan. Bai, ezagutzen da. Bai, bere oso salea eta orduan, real salea izan nintzen. Baina gero egia esan, hori da beraien artean jolasten dutela. Bestela euskal talde guztiak, irabazteko, Eibar Alavés, Osasuna, Atleti, berdin zait. Eta beraien artean jolasten dut, agian, eta gehiago oin bai dala zirikatzearen kuadriakoei, realekoa naiz. Baina, bueno, hemen Atletikoa izan alnaizen moduan, eta Iruñan nagoenean izan alnaizen Alavesekoa. Niri futbola, hemen dizartzen zait, eta hemen dizartzen zait. Jolastea gustatzen zait pilo bat, jolastu dut urte askoan, baina ez dut partidu bakarrak uste. Irratien entzuteko abanaiz. Ni enaz oso futbol salia da, honek planteatu nitxunian, nien nintzen Donosti egunakin, akordatzen. Eta zesan zizun? Jurek deitzen sostan, eta ideia badaukat, eski justo Donosti eguna da, eta itxen baitxu txuri urdinak, tarik esan zen, ez dut ikusten Julen. Eta orduan ikustot hori gai bezala sartu da, baina lehengo deitzen sostan telefonoz, Bai, koloratzaien inguruan itzein behar du baita. Koloratzaia, gizuak gaur egun, erabilizan ditugu txorienen, eta kolore ezberdina daude, normalean betiko sogintzan erabiltzen dira hauek, eta hor koloren artean hauten dira, saltzen dituztena normalean gorria, berdea, urdina, eta horiek izan guztutu irurak. Basikoa guai, baina gero baduz profesionalak eta profesionaletan nahi duzun kolore danak. Hor dago jentea, nola da, aerografoak eta erabiltzen dituztenak, eta pintatu egiten dutena, gaur egun, zenbat urte betetze festa umenak ero egin ditugun, non ekartzen dizuten olako tarta bat, zure semearen argazkiarekin, ez da egin nuen ateata, eta hori dana jangarria, ez? Eta, egia da, jende bat badagoela arte egiten duela horrekin, txorienen izan gendu, Iñaki Izagirre baita, eta egin zigun, berak hemen ekarri zigun berak indako artealdean bat, eta ero ikusi genituen, eta, berak oso gintzen zigun normala, baina bera, oin denbora daukan ontan, badauzkal langileak eta artea egiten du, hau da, gustatzen zaio, hartu eta, ez da, bere hilo bai gobratzen nahi zintziola, zurito baten, edalontzia izango zen, garagardoarekin aparra dariola. Bai? Baina, boro bila ez da izan, nire alabari, araitzeri hemen oparitu nion gaina, araitzek beratzi urte, osortzi zuzkene, telefono mugikorra. Eta nik hartu eta, bale? Oparitu nion, nire lehengo mugikorra. Alcatel One Touch. Alcatel One Touch horako adreiua, baina horako handia inzioen, Iñaki egin zuen, handia, forma berdina, gero zenbakiak, dana, letrak eta idazteko nola ibiltzen ginen mesu bat idazteko ABC,
D, E, F, holan, hiru aldiz, bi aldiz. Hori astuta daukate, oin ez nauen jakingo lan idazten, Ba, hona zeukana babezer, begiratu gabe, idatzea zenuela. Bai, zezu badaz, A eta lehengoan nun dauden letrak, eta ero, hiru aldiz dala C, badakizu bestean bi aldiz jota D dala, bestean ez da izan, eta juna zinen idazten. Gaina lehen, kobra gutxen zotzuen ez SMS-a bidatzea, karo, hor, inbizinun badana, ez? Ondo komplementioa. Kaixo zan, K, isa O. CMZ edo... AMZ, ja, ez da esaten. Nik orain di bai. Bai, asko maite, bai, esaten da dana, asko maite zaitu ez, AMZ hola jazta idazten. Orain di bikotea, bai, ekonomizatzen dozu zukondekan izkuntza. Baina guretzat esanei berezioa da, hola, hanka asko sartu da lehenean, asko AMZ bialtzen dira eta horrena. Horra badakide barkamen eskatzen egin. Oso asko maite zaitut, ok. Ze bai, hankan maiz sartu dut, ez da MZ idazten. Ez, baina, bueno, deno sartzen dugu noiz behinka. Hementxe, osagai, eseak sartu ditu lehengo, arrautza, jogur bat, 125 gramo jogurtolan krematxu, eta hementxe, irina sartu dut bai, lehorren artean bikarbonatu apurtxo bat, legami funtzioa egiteko, legami kimiko altxagarri funtzioa egiteko, eta irina, gozogintzako irina, eta bainia duen azukrea. Orduan, hauia, honegia, listo. Eta ontxe, izoski bola horreikin. Ateratzeko, bai, lehen, honek madalenak ere betetzeko jendeak erabiltzen duena. Baina, monik, zikindu behar badu zerbait, mauka bat zikintzea nahi dut. Batez ere, tiroa beti barrura doa. Zezuk presizioa behar dut. Bueno. Kasu honetan, presizio haundirik be, ez du bihar. Nun sartu hondik hau? Erratilua, eskatu diazu. Hor dako erratilua. Bueno, kontua guk hemen itzein izan dugu, kolorogarrietaz, eta, bueno, badaki work aldara kalitatezkoak ero erosi, ero naturalak ere erabili aldira, ez? Bueno, zezanik ez marroia hobeltza lortzeko, kakaoa utza erabiliko genuke, baina gero marrubiekin eta bebai olako frutu gorriekin erabilaldugu gorriska emateko, beste kasu batzuetan, baina berdea nahi izan ezkero, eta bozeatik ez, albakarekin ingen duen hemen saltza gozo bat baita behin. Ez, orduan, aukerak badaude ezberdinak, zeintzu naturak ero barazkik ematen dizkiduten kolore hiekin jolasteko, ez? Eta gaur egun saltzen dituzten guztiak, lasai ibili, horiek saltzen badituzten, pentsatu duko dugu, ez daukatela ezer txarrik. 12 minutu, 180. 180 zuk, Eta ontxe, honek koloratzaileak, txuri beltz kolore hori, emongotzen nik azukre hautza eta kakao apurtxo batekin. Orduan behitu. Hauek izango ziren... Koiaratxo bat, ez da? Frostina. Ez da frostina deitu leiken honei. Baina, topina hori erabiltzen da gauza gehietako. Topina bai, ze topina da... Pizza bati botatzeko... Bai, baina frostina bakarri da gozoa. Hau da, topina da, gehigarriak. Gehigarria. Hori da, baina gehigarria gaineti doian, ze top gainean da. Bueno, sin más. Hori, ingeles akademia batera joan geike, bai. Bueno, kalterik ez, Ni semia galdetzet ingleseko gela klase partikulatara joaten da, eta nik ez dut. Baita, eta inglesa zetako, seme, inglesa ikasi. Inglesa gaur egun nahita nahi eskoa da, eta gero eta gehiago. Txartu ez dut zuen, da? Ez, nik damutzen nahi, bere garaian eman ez izana behar zuen garrantzia. Eta gaur egun, nontzat, Londresen enpresaria hondiak beraien semeei, seme alabei, jartzen nahi zeizkie zaintzaile txinatarrak, txinatarra pixkanaka belarria egiten juteko, eta laster induak ero jarriko izkietez. Nik unibertsitatean ikasi naban txino. Bai, txinatarra, hizkuntza. Eta, errez? Erresa ez, baina, bueno, hori biltzen gehien gainera, eske... Idaztea izan behar da zaila, ez? Idaztea da zaila irakurtzia, nik hori ez naben ikasi, nik bakarrik hitz egiten ikasi naben. Eta, bueno, oso, elkarrizketa basikoak. Alegia, kaixo ni Patri naiz? Kaixo, Patrizia naiz. Nola da, bale, txinos. Ni hau, guotzi hau, Patrizia. Ni, ne? Zigor. Guotzie, Huetxe, zigor. Ba, betu, eizenak berdin esaten dira, betu, kurioso. Bueno, mentxe, klaseatuak egin ja, hau, apurtxo bat garbitxuk hau, itxoin gau, gaietak eitxia, eta bueltan etorriko gara, bueno, gaietik margotzera. Bikain. Gaieta bat, listo?
Gero nahi, buelta Margotu inbar zen duen, ez? Foiara. baina horrekin, ez da hit. Eta orduan, bueno, hemen, holan, margotzen baldin badakizu holan yin-yang, igual, inzeike holan... Erdian da borobiltxoa, eta gero, ez, erdi ba. Bai, baina, bueno, guk... Hori zer nahi du, esan, gauza on guztia daukatela zerbait txarra, eta txar guztia zerbait ona, holako zerbait da, ez? Zuk esaten baduzu? Holako zerbait ez da, baina, bai, ez? Nik sinustuko dut. Baina hortik uste dala, ez? Bai, azkenean, txuria eta aeropuntu bezala, on guztia zerbait txarra balde daukate, eta bestea, irakurri alda hola, ez? Balio du, polita geratzen da. Hor garrantzitsua da esatea sinistuta. Bai. Bai, behitu ingot. Hemen puntu txuri bat. Bai, holan, jintan holan da, bai, horrela. Bai, holan da. Igual. Da, bueno, dau, yin-yang eta yin-yang. Janingo du, Patreon, janingo du, lasai. Hemen gure gaieta txuri beltza. Nola jaten da? Hau baitu, holan erditi moztu. Eta, nik jan, eta zuri ikusi. Zani behiratu, bale, ez, baina, a ver, fidatzen naiz, behitu, holan ja, lortu korolore marroixka. Bai. Bai, erdi bizkotxoa da. Izkina kuruskari. Hori da, eskinetan kuruskari eta goxua. Bai. Kafesnean jateko da. Eta gabe ere, balio dio. Gabe bai. Eta bian martitzena. Bihar da pintxopote, martitzena, bai? Pintxopote martitzena. Errezetak ikusitan nik hortitu ala esango nuke. Nik kroketak egin bitxutzuk. Da pintxopote. Vale, pues ba aurrera. Honok, zer asko izaten den, da bihar arte. Agur. Agur.